Mila esker, nik prestatu dut hitzaldi bat, hasiera emateko eta sarrera emateko, eta plazer bat da beste batzuek zure lana nola egiten duten ikustea. Orduan, zuzenean, azalduko dut ordubeteko saio bat izango dela hau. Lakotan mila esker esaten da bai jakinik, bai parte hartzaileei, bai etorri direnei, bai lekua jarri dutenei, 16. mendekoa dela goiko struktura hau, esan didate lehen, besterik gabe aspertzen zaretenean, gutxinez flipatzeko. Ordu bete iraungo du eta bukaeran egongo da galderak egiteko tartea, beraz, bururatzen bazaizue galderaren bat, apunteren bat, joan lasai apuntatzen, gero mikroa pasatuko dizuegu eta galderak egiteko tartea egongo da. Unai Iturriagare etortzekoa zen, baina ezin izan du etorri, ezagite gaixoantza edo dabilelako, eta, bere barkamen eskaerak edo esateko esan dit, eta ni esanekoa nizenez, hortxe zuentzako bere barkamen eskaera edo dena elakoa. Hasiko gara, nik jakin nahi nuke, jakin aldizkariaren tituloa oso baieztapena da, umorea politikoa da. Jakin nahi nuke zuek, Uxoa, Laura, noiz ohartu zineten hala dela. Ohartu zineten txistearen atzean mekanismo bat dago edo. Arratsalde guztiei, eta eskerrak ematea, hori aztu gabe. Nire kasuan, behar bada bidea, hortara konturatzeko bidea errazagoa izan zen, tesian sartu nintzelako umorea ikertzera, eta tesiaren prozesuak berak, norri batean erakutsi zian umorea eta politikaren arteko lotura hori bat zegoela, ez? Hasiera batean egia da errez nahasten zirela umore politikoa eta umorearen politika, oza desberdinak direla, gero ikusi nuen. Ez delako berdina ez, politikaren inguruan umorea egitea, edo konturatzea umorea bera badela zer politikoa, ez? Alderdi joera eta ideologiatik aparte badaukalako eragin bat, ez? Eta eragin hori, nire ustez agirikoa zen, politikoa da, gizartera begira, zeozer eragiteko ondorioak sortzeko gaitasuna duen heinean. Trampa handia dago, ez? Orduan dena da politikoa. Nik hola pentsatzen duen eta nik uste dena politikoa dela eta kasu honetan umorea ere bai. Eta tesi prozesua berak eraman dituen. Baias Emanitarekin hasi nuen tesia. Baias Emanita ikusi nuena ikusten arrakasta zuela eta niri grazierik ez ziala egiten zerbait deskuadratu intzian. Eta horre ikusi nuen, hemen badago zer gehiago, ez? Ni nago multzo hortan eta zergatik nago multzo hortan. Eta, bide horri eduta, piskat ontara, ez? Titulo honen atzean, Baias Emanitaren egitzu. Hoi da. Laura, zuk? Lehenik eta eskerrak eman jakini ausartzeagatik gai honekin, ez da erreza, eta alde batetik gainera oso modu pluralean jaso dira artikuluak, hau da, ez daude umore egileak bakarrik, daude ikerlariak, hau da, horren gainean doktore tesi egin duena, gero, ez dakit nik noan kokatu, baina, aktivista adierazpen askatasunaren aldeko talde batean nagoelako, eta gero umore egileak, hau da, denetari dago, eta oso aukera ausarte izan da, ez? Apostu polita. Nik ez nuke jakingo esaten noiz... Ez duzu momentu, hola... Ez, nik bakarrerakit, unibertsitate garaian frankismoan bizi nintzen, eta badakit umorea zala nola edoala ekiditeko, saihesteko, alde egiteko presio frankista horri, ez? Eta orduan umorearen bidez, posible zen gauza batzuk esatea bestela esaten ez zirenak, ez? Eta orduan alde horretatik adierazpena landu egiten da asko diktaduretan, ez? Hau da, Lastaka bera da horren adibide bat. Lastakan ez dago, kantatzen genuen hori gainera gogoratzen dut katalanak etorri zirenean unibertsitatera hori kantatzera Franco bizi zegoela eta zenolako zirrara sentitzen genuen esanez estaka bat jauziko dela. Eta dozen kontatu eta estaka bat zutira hemendik eta nik handik eta bion artean lortuko dugu botatzea. Argi dago, estaka hori Franco zen, ez? Eta guk ezin genuen esan, ez Franco, ez diktadore, ez generalísimo, ez ezer.
diktadura batean bizi izan diren herri guztiak saiatu dira saihesten adierazpen askatasunaren aurkako presio ikaragarri hori, eta orduan askotan hitz egiten duzu gauza batzuei buruz, jakinda zure jendeak beste gauza bat ulertuko duela. Kodea. Hori da, lagoak esaten duenean txoriari goak ebaki banizkio nire izango zen, baina zen txoria izango argi dago ez dala hitz egiten apikulturaz edo ornitologiaz, ez? Hau da, txori hori beste gauza bada. Eta zer da txori bati egoak kentzea, askatasuna kentzea. Hau da, umorea eta poesia askotan izan dira zentsura, opresio, zapalketa hori saihesteko bideak. Orduan, neso kostientea naiz, txisteak egiten genituela, behin ere aipatu gabe general bat, polizia, baina bagenekin zertaz ari ginen, ez? Eta usuari irakurri diot, eta asko gustatu zitzaidan irakurri nuenean, umoreak edo txisteak mugatzen duela taldea. Eta hori oso ideia interesantea da, berak esplikatuko du beto baino. Baina, hau da, alde batetik barre egiten duzu, zer egiten duzun barre horrek kokatzen zaitu talde batean, ez? Gero gizarte, kohesionatuetan, demokratikoetan, egin aldozu barre zure buruaz ere, ridikulizatu aldozu zure jokaera, ikusi aldozu nola trufa egitea, norberaren buruaz ere badala autokritikarako bide bat, eta egin daiteke, baina zenbat eta polarizatuago egon gizarte bat, are eta irentzi ezinagoa da norberaren buruaz barre egitea. Eta norberaren buruaz inoiz ez du barre egiten botere absolutuak. Berdin da botere politikoa edo religiosoa, oso antz handia dute biek. Baina zenbat eta absolutuagoa izan botere bat, are eta umore gutxiago du, are eta intransigenteagoa da. Eta ez da ardura eskerrekoa edo eskumako izan. Ez da alderik, berdina da. Absolutuak badira botere horiek, oso umore gutxi dute. Ezin gu bizi izan gara eskumako diktadura batean, eta orduan uste dugu bakarriko egirela intransigenteak. Baina pen klubaren bidez, pen taldearen bidez, aukera handia dugu egoteko etengabe diktadura komunistetan egon diren idazleekin, eta ikusten dugu beraien sentimendu eta gurea iguala dela. Diferentzia da, guretzat zen diktadura frankista eta fascista eta beraien diktadura komunista. Eta guretzat oso deigarria da, zenolako sentimendu antikomunista duten, eta guretzat, deigarria da, gure parametroak diferenteak dira, baina beraiek sufritu zuten zapalkuntza ideologikoa eta adierazpen askatasunaren mugatzea iguala da. Beraz, ez dago aldea eskerrekoa eta eskumakoa den, aldea da absolutista den, autoritarioa den, edo demokratikoa den. Demokrazia batean umoreak beti eukibarko luke lekua. Aipatu da doktore tesi bat, eta aipatu da aktivismoa. Usoa Anduaga soziologian lizentziatua da eta doktorea, HU, uste dut, ez da? Eta aipatu duen bezala umorea izan da bere doktore tesia agiatu duen ardatza edo gaia, umorea eta politika uste dut, binomio hori. Eta umorearen barne mekanismo horiek aztertzen pasatu hainbat urte, bada ahotsa autorizatu bat ez. Eta jakinen maiatza ekaineko zenbakirako idatzi zuen artikuluak titulatu umorearen sarraiez eta giltzez. Bestela ere, hainbat edabideetan ikusi dugu umoreari buruz hizketan eta iritzia ematen, azken aldian asko tokatu zaiola ere esan beharra dago, Loreak esan duen bezala azken aldian badirudi modako gaia bihurtzen joan dela umorearena.
pixkat resistentziagatik ere bai, eta gaur egun usoa da soziolinguistika klasterreko teknikarien eta gaindegiko eta klasterrekoa. Gaindegiko eta klasterreko. Orduan, soziolinguistika klasterreko gaindegiko kidea da, eta Laura Mintegi berak jatzen du bere buruaz aktivista dela, idazlea ere bada, unibertsitate irakaslea ere bai, politikaria ere hemen apuntatu dut, por si acaso. Euskal Pen Klubeko lehendakari izandakoa urte luzez, eta jakin aldizkarirako idatzi du titulu hau daukan artikulu bat da, umoreak ez die graziarik egiten, eta pixka bat aipatu duen hildo horretan, ez da? Nola boteregune batzuei ez dien graziarik egiten umoreak, berak nik uste dut aski umori baduela, gogoratuko dugunez 2012an EH Bildu koalizioaren izenean bere burua lehendakari gai aurkeztu zuelako. Eta umorea behar da, alakoetarako nik uste. Aipatu du Loreak ez, modako gaia dela umorearena. Eta azken aldean arkaizkanak darabil etengabe edo hainbatean behin ideia bat esaten duela bozkari buruz hitz egiten da, batez ere bozkarik ez dagoenean. Eta impresioa dut pixkat garai horreko bietan gaudela, ez? Umoreari buruz diskursoa inflatuta dagoenean, seinalea umorearekin arazoren badagoela. Zer sintoma da Eusebio zure ustez inflazio hori? Zer esan nahi du umoreari buruz egin beste hitz egiteak? Ez dago umorerik, bozka falta da? Bueno, eske bozka esatezunean bozka etortzen eta Katalunian etortzen dut, eta bozka ez dagoenean bozka zitzegiten horrekin egon gozatzen. Ginebra, jarri zara. Ez dut uste umore falta dagoenik, nik uste dut, egia atzera begiratuta ere egon direla triste hauak, ilun hauak izan diren garaiak, eta alderatuko bagenu ziurrenikan esango genuke orain umore desiente egiten dela, eta gainera hortara iristeko baliabide gehiago ere badauzkagu, ez? Internet medio, telebista delakoa. Behar bada egiten dena da umorean hitzagoa. Behar bada orain entzuten dena bitarteko desberdin horiek daudelako bereziki da hildo edo ideologia edo ikuspegi desberdinagoa daukan umore bat. Eta nik pentsatzen dut eztabaida kontrobersia hortatik datorrela bereziki, ez? Umorea gehiago egingo da, edo antzera egingo da, baina bereziki egiten da umore pluralago bat. Aukera gehiago dago norberak pentsatzen duen umorez ere kontatzeko, behar bada duela 20 urte zegoena baino. Eta horrek halabeharrez ekartzen du iritzi aniztasun bat ere egotea. Ez dugu ahaztu behar, nahiz eta askotan egiten dugunez, umorea ez dela zuria, edo beste baten, modu batean esan ez dagoela ezer esaten duen umorerik. Umoreak beti esaten du zerbait. Aian ez modu esplizituan, baina bai zeharka, ez? Beti kokatzen da errealitateko lekure batean, eta leku hortatikan iritzi bat ematen du zerbaitekiko. Zerbaiten inguruan posizio bat hartzen du. Orduan, berdintzait, Platano Zabaltekin erortzen den pertsonaren irudia ere bada posizio bat agertzea. Eta posizionamendu horiek behar bada biderkatu egin dira orain. Biderkatzeak halabeharrez ekartzen du, boterean dagoenak estatukoa daukan horrek pentsatzen ez dituen bestelako diskursoak ere azaltzen direla. Baten agertzen zaizu behar bada, etxeko teilatuaren kontra harriak botzen dabilen bat, edo beste etxearen kontra, edo gazteluaren kontra harriak botzen dabilen baten iritzia, eta hori neurri batean kontrolatu beharra dago. Nire ustez, su hori piztu zen Mahomaren irudi hauen bueltan, hor nik uste hasten dela bereziki, ez? Umorearen marra gorrien inguruko eztabaida hori, zer den adierazpen askatasuna, zer punturaino utzi edo ez, ze gizartetan bizi diren, ez? Demokrazia edukitzea zer da, ez? Marratik ez dagoela esatea, edo marra urrunago kokatzea, edo pixkat planteamendu horiek, ez? Eta horren harira, gerora sortu dire erreakzioak, bai umore gehiago egin dutenena, bai umore hori
estaliz, itxuratu, kontrolatu. Zut diozuna da, ahots gehiago ari direla umorea egiten, eta beraz, orain dagoela olako dema moduko bat, zein den agintzen duen ahotsa, hori izan daitekeela. Eta kontrol horren inguruan mugitzen dela horregatik. Mikrofonoan hor dut hori. Hori da, nire ustez, pixkat hortik joango izan bai. Aipatu duzu Mahomaren karikaturena, gogoratuko duzue ze iskanbilak egon ziren, norbait gogoratzen ez badu altxasku bat esplikatuko dugu, baina bestela jarraituko dugu. Laurak justo aldizkariak oiatzen duen artikuluan oso pasadizo nik uste esanguratsua kontatzen duzu, eta horri buruz galdetu nahi nizuke, justo pen klubeko kide zarela esan dugu, adierazpen askatasunaren aldeko idazle klub bateko kidea, Euskal Herriko filialikoa, esan dezagun. Eta kontatzen duzu bertan nola Mahomaren karikaturen arira egon zen bilkura monografiko bat, pen internazional da nazioarteko elkarte Euskal Herrikoa bezala, joango ziren Kataluniakoak, joango ziren Turkiakoak, joango zen mundu osoko pen klubetakoak, eta nola horre zisma moduko bat sortu zen, kasi lehenengo aldiz pen klubean, ez? Ordura arte oso hau betez, egon nola esaten da, denek firmatutako testuak ateratzen ziren, eta justu ere zisma zerekin sortuko, eta umorea bezaren gai itxuraz gatzgabe eta funtse zain serio baten inguruan. Jakin nuke nola bizi izan zen hori eta zer zen gertatu zena pen klubaren bilera monografiko hartan. Ze espreski horri buruz hitz egiteko gitzen dira. Bai, kokatzeko esan behar da pen kluba sortu zala 1921. Hau da, laster izango dira, 4 urte barru izango dira 100 urte. Eta sortu zen lehenengo mundu gerra amaitutakoan idazleek bilatu nahi izan zutelako elkargune bat elkar ulertzeko, ez? Horrorizaturik zeuden gerraren basatikeriaz eta orduan elkargune bat letren, hitzaren eta pensamentuaren inguruan elkargune bat sortzeko. Orduan, gero bigarren gerra ezagutu zuen eta gatazka guztiak ezagutu izan ditu. Denetara 30.000 idazle gaude, idazle kazetari itzultzaile, mundu osokoak, 150 herrialdetakoak, eta oso erakunde potentea da, ez? Batzen gara sarri, urtean... Zenbat kide ditu, gutxi gara? 30.000. Eta Euskal Pen Kluba, klubak heldu dugu, oso itxura britaniko eta elitista zeukan, eta guk klubarenak heldu dugu. Sortu zen lehenago 1991an, Jon Mirandek, Andi Minagabeitiak, Joken Zaitegik, Txomin Peienek eta sortu zuten, urte bete iraun zuten, gero berriro sortu zen 87an, ordurako ja banengoeni, baina 2 urte saritu ginen, arazoak izan genituelako, arazo ekonomikoak batez ere, eta gero berriro 2004an, orain 13 urte, eta segidan eternitatera inoia. Orduan, karikaturena izan zen Danimarkan 2005an. Eta jatorria izan zen, umentzako liburu bat ilustratzen ari zirela, idazleak eskatu zuen ilustratzaile bat ilustratzeko, eta zuen topatu inor, atrebitu zenik Mahomaren irudiak egiteko umeen liburu baterako. Eta kontua da, debekatuta dago Mahomaren irudia egitea, baita modu positiboan ere debekatuta dago, idolatria saihesteko, debekatzeko, eta dakizuenez, giza irudia ezin da irudikatu inoiz erlijioan, erlijio horretan, are gitziago profetarena. Eta orduan, aldizkari lokal batek, herri txiki bateko aldizkariak egin zuen artikulu bat fenomeno horren gainean, eta esan zuen, begira, guk bai ipiniko ditugu ilustrazioak. Eta egin zituzten 12 ilustrazio, Mahomarenak. Eta ez bereziki oso amableak, Mahoma agertzen zen bomba bat turbantean, metralleta bat eskuan, modu agresibo batean.
errazia izan zen ikaragarria. Honezkero ez dugu gogoratzen, baina horren harira etorri diren erasoak mendebaldeko enbasaden aurka, danetara kontabilizatu dira 100 hildako. Eta hori ez dugu gogoan, baina horren ondorioa izan zen 100 pertsona erail zirela, Charlie Hebdoren baino lehenago, hori zen 10 urte beranduago, baina 2005an egon zen publikazio horren ostean, danetara egon zen kateatuta eraso mordo bat Mendebaleko enbasaden aurka. Zergatik, lehenago Danimarkako gobernuak eta gero beste gobernu askok erabaki zutelako babestea, aldizkari hori babestea adierazpen askatasuna eta esatea ez dagoela ezer sakratu. Ez profeta, ez inor. Eta orduan lehenago zegoela adierazpen askatasuna eta hori da usuak esan duena, hor sortu zen benetako eztabaida. Noraino heldu daiteke adierazpen askatasuna. Bueno, cartoons edo bineta horiek argitaratu eta hurrengo urtean egin genuen bilera monografikoa non eta Istanbulen. Istanbulen zuzen ere topaki jauregia zegoen gure hoteletik metro gutxitara eta han zeuden eta araude Mahomaren errelikiak, bizarraren 3 hile, bere lobiaren guztina, gero guztinean gelditutako Mahomaren oinatza umea zela eta gero zurezko makila. Eta hori dago vitrina batzuetan eta 24 orduz daude txandaka, nuezin bat dago Mahomaren Korana errezitatzen. Eta etengabe dago jendea joaten, behin baino gehiagotan egon naiz, jendea joaten da, hain zuzen ere, errezatzera itzelesko errespetuz, begirunez eta debozino handiaz. Ez bakarrik turkiarrak mundu osotik joaten direnak. Han 200 metrotara ari ginen eztabaidatzen ia zerbait sakratu dagoen ala ez. Eta hor, bi multzo argi sortu ziren mendebaldea alde batetik eta ekialdea bestetik. Laburtuko dut, oso kontu luzea da, baina justo momentu horretan mendebaldean ari zen aurre egiten oso gogorrak izan ziren lege batzuk dorre bikien ostean hasita estatu batuetan, baina gero mendebalde osora edatu zen lege bat, libelloaren legea, non murriztu egiten zen adierazpen askatasuna. Eta kazetariei debekatzen zitzaien zenbait gauza esatea eta oso kontrol ferreoa. Eta Ingalaterran zeuden momentu horretan kanpaina bete-betean, azkenean lortu zen 6 urte beranduago lortu zen lege hori botatzea, baina oraindik ez 3 urte beranduago, baina oraindik kanpainan zeuden hain zuzen ere lege murriztaile horiek botatzeko. Orduan, mendebaldearen iritzia, labur esateko zen, ez dago ezer sakratu. Adierazpen askatasunak ez du mugarik. Hitza inoiz ez da delitu. Edo zer, edo non, edo noiz esan daiteke. Eta zu ere, eta Euskal Penklua beraz, postura horretan. Bai, gu ere postura horretan gauden, baina oso arduratuta ikusten genuelako bestea, ez? Gainera, gure esperientzia propioan ikusi genuen nola... Epatu duzulen, frankismo garaian estudiatu bat zenuen, sakratutasunaren bidea horrekin nahiko ikasia. Gero, aukera gongo da, gero adibide zehatzagoak, ez dut lusatu nahi. Baina, funtzean, esaten genuena, Inglaterran momentu horretan esaten ari zen gauza bat, eta zan, inork ez dauka eskubiderik ez ireindua izateko. Demokrazia batean, eta hori esaten zuen Clegg ministro ordeak, Ingalaterran, zebera ere egon zen kanpaina horretan parte hartzen, hor sortu ziren, inteligentzia osoa, mugimendu sozialak, oso mugimendu handia izan zen, lortu zuten arte, ateratzea atzera, botatzera lege hori, baina esaten zuten, demokrazia batean mundu guztiak dauka eskubidea, gabaz, etxera heldu, eta edonor irentzeko, punto. Hemen alderantziz, eta gure esperientzian, dakiguna da, ez bakarrik azarratu daitekela biktimario ere, horretara helduko gara gero. Baina hemen, ez da posible irentzea, ez da
erruduna dena ere. Hau da, Galindoren adibidea kontatuko dizuet gero, ez? Kontatzeko modukoa da. Baina kontua da, Istanbulen bilera hartan ez genuen lortu adostasun batera heltzea, eta nik esango nuke lehen aldia zala, ni ez nago 1980 batetik, baina bai 87tik eta bintzat 87tik, hau da, joan dira 30 urte, pen taldean nagoela, eta inoiz ez dut ikusi, ezin adostea eta bi manifestu atera ziren, bi komunikatu, erabaki salomonikoa, Mendebaldiak esaten zuen ez dago mugarik, eta ekialdeak, batez ere herri musulmanek esaten zuten, ez bakarrik badagoela muga, sinesmena dala muga, baizik eta mugatu behar dala ere edabideek eta komunikabideek egiten dituzten erabilpen maltzurrak, gezurtiak eta faltsarioak, eta horrela esaten zuten literalki batzuen sinesmenen aurka. Horren atzean oso ez dakita lehen aipatu duzun ahots sorta horren borroka hori dagoen, edo nola jarraituko zenun zuk ere, igual orduan egon zinen. Bai, B-klubaren historio guztia dugu guznekien, eta jakinen bitartez eskuratu, eta egia esan oso interesgarria da ez, ikustea alako egoera baten aurrean, azkenean bakoitzaren nola jokatzen den ez, edo bere ikuspegiak nola posizionatzen dituen horren aurrean. Gertatzen dena hor, burua etortzen zitzen, aipatzen zenean ez, egin zen komunikatuetako bat zela, ez dago ezer sakraturik ez, eta nola Ingalaterran defendatzen zen, inorrek ez du bere burua ez iraindua izateko ahalmen hori behar, ez luke behar. Gertatzen dena gero ez, praktikan oso desberdina dela ez, hori ikusten dugu. Ez dago ezer sakraturik, ez luke ezer sakraturik egon behar ez, igual gehiago hortik antzegon badaude. Azkeneko urteetan ikusi ditu hainbat kasu adibidez Espainiar estatuan ez, erakusten dutenak demokratikotzat jotzen den estatu horretan, badaudela oraindik ere oso sakratuak diren hainbat kontu, eta ez da Espainiara joan behar ez, Euskal Herrian ere bai, nire ustez zoritxarrez segitzen dute egoten sakratuak diren hainbat esparru. Sakratu bezala identifikatzen dugu, baina izan daiteke sakratu bezala ulertzen dugula guretzat zerbait garrantzitsua denean, edo guretzat zerbait oso mingarria denean, eta sakratu bezala. Zein izan daitezke esparru horiek, zein dira identifikatu dituzu? Adibidez, Tesian... Piskate Euskal Herrian, piskatieteko ikatzeko pixka bat. Tesian egoela elkarrizketatu nituen joera ideologiko desberdinetako pertsonak, bai politika munduan lan egiten zutenak, bai humorean aritzen zirenak, eta bai bi esparruak jorratzen zituztenak. Eta hor batzuk oso argi zeukaten ez, adibidez, zinegotzi batek niri esaten zea, humorea egin daiteke inporta ez duten gauzen inguruan, adibidez euskara. Baina ezin da egin benetan inporta duten gauzen inguruan, adibidez, baetako biktimak. Behatzat oso argia zen desberdintasun hori ez. Beste aldean topatzen dituen batzuk esaten zutena, guri gustatuko litzaiguke humorea, eta sinetsita, zerbait jarrera demokratiko bat landu behartzelako sinesmen horrekin, guri gustatuko litzaiguke humorea denen edo ezerren inguruan egitea, baina ez gero iristen presoen inguruan humore egin nahi izatera. Ez dugu irudikatzen nola egin daiteken parodia bat presoen gatazka txertatuaz, eta hori pixka bat ironia du humoretik landuaz. Eta planteamendu horretan, zetorren ero damu bat, esatea ezintasun bat, ze pena, edo lortzen dugun inoiz. Beste diskursoak ez zuten, ze pena, etaren biktimen inguruan humorea egitera iritsi beharko gineke. Hor ikusten zen, batetik humorearekiko ikuskeri oso desberdina zela, baina gero humorea erabiltzeko aspirazioak ere oso desberdinak zirela Euskal Herrian. Eta behar bada, sakratu baden horrekiko hurbilpen edo urruntasun hori ere bai, kasu batzuetan oso gotortua zegoela eta besteak, zegoela iragazkortasun gehiago edo nahi bat behintzat bai ez. Gero, rene saltuko baina bai antzematen zirela bi joera, humore joera desberdin, humorea erabiltzeko eta
eta bizitzeko modu desberdin, ez? Ne ustez oso argiak zirenak. Eta bata, eta behar bada zilegitasunarena eta marra gorriena horrekin lotua dagoera bat, esparru publikoan erabili zitekeena eta bestea askoz ere esparru klandestinoago batera mugatua zegoena, ez? Eta hori zen pixka bat... Taldearen aipatu duna Laurak lehen, ez? Taldean zaude, egin dezakezu txiste astokile bat, taldetik. Bai, eta badagolako, ez? Azkenean politikoki zuzena dagoen edo sakratua den horren kontzientzia bat, naiz eta gu pentsatu ez dugula sinisten eta naiz eta gu pentsatu ez dugula horren barruan. Ziurrenik, guk ere izango ditugu gure langa batzuk eta hoien, ez dakit, txiste matxista batekin farra egiteagatik etzera pertsona matxista bat, edo bai, baina konsideratzen duzu etzera pertsona matxista bat, ziurrenik grazia egin bat dizu, erakutsiko dizu, ideologia matxista hori behar bada, barneratu duzula uste zenena, baina gehiago, ez? Konplizidadea daukazula diskurso horrekin ere bai. Eta nik uste dut humorearen joku horrek diskursioa dena, publikoan zer esan daiteken ere ez, badaukala hortatik ere bai, boteretik ere bai, baina baita ere gizarte bat nolakoa den ez, demokrazia puntu duen edo, ez, autoevaluazio hori egiteko modu bat ere izan daiteke. Dela termometro bat humorea. Hori da. Zure artikuluan ere aipatzen duzuna pixka bat da, nola teorian, ez, Laurak aipatu duen testu horretako testu hori, ez dago ezer sakraturik, baina praktikan botere mekanismo guzti horiek dauden, ez? Beste artikuluan batez ere aztertzen duzuna da Euskaldunen inguruko humorea, ez? Ez dakite hori... Bai, azkenean... Momentu baten aipatzen duzu, 19. mendean sortu zela pixka bat Euskaldunen aurkako esango dut, aurkako humore edo buruzko hori ez bakoitzan horko katzen den, baina justu ere Espainiartasuna eraikitzen ari zenean. Oso momentu triste izan zen, konturatu nintzean, Otxapellos Baskozek kristalna arrakasta izango zuela. Pixkat, justo harrapatu ninduen tesian emuela idazten kapitulu hori ez, nondik zetorren eta guztiagatik konsumitzen dugun humorea hau eta baia semanitarena eta guzti hau eta atzera junda ez, eta harakatuta pixko bat ikusi noen bazegoela bilakaera bat, hor, batez ere euskal nazionalismoa sortzen den garaian, humorea hasten dela erabiltzen bitarteko politiko, erramita politiko bezala, pixka bat, humilazioa, bazterkeria sortzeko identitate euskaldun nazionalista batekiko. Nola, hizkuntzaren bitartez, ez? Adibidez, euskaraz hitz egiten duena lotxaraziko dugu, hizkuntza hori dabilerako eta gazteteraz ez delako ondo moldatzen. Eta horren bitartez, neurri batean, identitate batekiko lotxa ere ez, edo arnego eta Espainiarekiko hurbiltasuna eta horako estrategiak erabili ziren. Frankismoak barra erabili zituen eta hor sortzen da horako euskaldunaren estereotipo hori baserritarrarena, abarkaduna, ergela, postuzalea, mozkorte eta ezagutzen dituguna. Hori hartzen du baia semanitak eta bere egiten du. Baina aldea zein da 19. mendean eta frankismoan zegoela gizarte bat egia da konsumitzen zuen hori, baina oroar identitate euskaldunarekin identifikatzen zutenak bai ingurua ez zuten normalki hori atsegin, bazegoen beste humore bat konsumitzen zutena, bersoak, zirtolariak eta bat, baina niristen gara 20. mendera eta bere buru euskalduntzat duten asko eta askok konsumitzen dute humore hori ez. Eta hor badago niretzako alde bat, badago behar bada, nahi badago laulertu, kolonizazio kultural baten ondorioz mendeetan egin dena, barneratu izana gure buruekiko irudi bat, diskurso bat, baduena zer ikusi handia baserritarraren estereotipo horrekin, eta horren bitartez ere barneratu izana humore bat. Eta hori... Souvenirra erosi dugula, ez? Bai. Edo, alderditan sartu gabe, baina ETV-en ikusi izan ditugula anuntzioak, ez dakik batu guztiatea, baina ETV bere burua promozionatzeko agertzen zen baserritar famili bat, irrintziak eta entzuten ziren, hori bada irudi bat ere euskal nazionalismoak esplotatu duena ustez eta bere aldeak izenarik egiten, ez? Piskat, nola gure aurka egindako irudi hori barneratzen joan zaigun eta azkenan gure umore ere bada hori, ez? Ez da
Espainiatik euskaldunen inguruan egin dena, baizik eta esan beharko genuke behar bada euskaldunen inguruan egiten dugu umorea dela. Txakilden uste dut moztu zaitu dela? Ez bakarrik komentatu duzunean zergatik ez den txantzarik eta bromarik egiten presoen inguruan esate baterako, badago novela bat egiten duena hori. Eta oso novela ona, eta amaieran daukasun impresioa ez da beraien norka dagoenik, baizik eta alderantziz, baina bai erredikulizatu egiten du presoen arteko elkartasuna, eta baina, Koldo Agirreren, Agirre Zarraren, Agirre Zarraren ibilbide berriak, edo, kolekzio hiru hori da, bai. Komentatu duzuen eta egia da, Mendebaldeak esaten du ez dago zer sakraturik, ez dago mugarik, eta gero kontrasenak hor daude nabarmen, ez? Eta ni berriro joango naz, orain Europara, ez? Europak esaten duenean ez dago kontraesanik, ez dago mugarik. Europako hainbat herritan, eta begiratu beharko nuke zerrenda, baina badakit ditzien ez dela Austria eta batzuk, 5 herritan, delitua da, debekatuta dago, negazionista izatea. Hau da, norbaitik esaten badu, ez dala existitu genozidioa, gezurra dala, 6 milioi judutar hil zituztela, orduan hori delitu bada, epaitu egiten da, eta kartzelera joten da. Eta badago pertsona bat, 3 urteko zigorra jaso zuena, azkenean urtebetea egin zuen, ez? Beraz, herrialde horiek beroiek esaten zuten posiblea dela Mahomari buruz barre egitea, baina gero zen permititzen inolaz ere barre egitea edo ukatzea genozidioa esate baterako, ez? Eta kontrasanak dira, eta gero badaude aldeak ere Mendebaldearen barruan, esate baterako Frantzia eta Espainiaren artean badago aldea, esate baterako Frantziako kodean ez da existitzen blasfemia, eta Espainiakoan bai. Espainian Gipuzkoako epaitegi batek auziperatu zuen eta izun handia ipini zion, geroago errekurritu edo elegitea egin zen bertsolariari, Xabier Silveirari artikulu bat idazteagatik me cago en la virgen, ez? Kaka ama virginarentzat. Eta delitu zen blasfemia. Eta teoriaz estatu espainiarra akonfesionala da. Baina existitzen da hori, kode penalean existitzen da blasfemia delitua. Frantzian desagertu zen guillotinarekin batera. Hau da, Frantziako iraultzarekin batera desagertu ziren delitu horiek guztiak. Baina Espainia ez da egon guillotinarik, kontinuum bat dago, egunetan ikusten dugu, eta orduan delitu horiek existitu egiten dira, ez? Beraz, kontrasanak ikaragarriak dira. Hau da, gainontzekoei esaten zaie trufa egin aldugu zeuen sinesmenei buruz, zeuen erligiori buruz, zeuen politikari buruz, baina gero etxean ez da horrela, ez? Eta ipintzen da muga, eta hori Euskal Herrian oso ondo ezagutu dugu, esate baterako ofensaren legea ezarrita dago de facto hemen eta Europan ere bai, ez? Hau da, ofendituak salatu dezake ofentsa egiten duena eta egin duen horrek demostratu behar du inusentia dela. Aste hori, egun hauetan handako Lauri lertatu zaion, esan du sexu erasoak egin zituela poliziak eta Zoidok, ministroak esan du, salaketa jarriko diola, dako Lauri salaketa hori egiteagatik. Oso aktuale aktualitatera ekartzeagatik azetari den. Hori da, esate baterako, Galindo ofenditua sentitu zen 1986an, txalapartak 2 liburu atera zituelako, Generala Galindo eta ez dakit hemen daukat kuartel Litxarrondo edo. Eta izuna, jarri zion, salatu zuen argitaletzea eta argitaletzeari izuna ipini zioten. Eskatzen zuten 60 milioi peseta, azkenean izan ziren 5 milioi. Bueno,
irabazi zuen Galindok. Hau da, bera zen biktima, bera zen biktimarioa, baina iraindua sentitu zen Txalapartak liburu horietan esaten zuelako zenbait ekintza egin zituela, ez? Lasarte Zabalarena eta beste hainbat kasu. Eta zigortu zuten Txalaparta ordaintzera 5 milioi peseta. Orduan editorialak egin zuena izan zen, nola ordainduko diogu gizon honi dirua. Eta 1000 gestio egin eta gero lortu zuten diru hori ez ematea generalari, baizik eta Lasa eta Zabala familiei, ze berari, bera gero urte batzuk geroago demostratu zenean epaiketan benetan parte hartu zuela horretan, paseukan erresponsabilitate zibila, kaudimenik ez zeukala aitortu zuen, edo esan zuen, ez zeukala dirurik, eta orduan ordaindu gabe zegoen hori. Eta orduan Txalapartak eman zion dirua Galindori baino Lasa eta Zabala familiei. Batzutan editoriak humorez, horre humoria dago, komentatzen zuen familiak, bi familia horiek estatutik jaso duen dirua Txalapartak ipindu bere kontzertatik. Orduan, alako egoera humoristikoak, baina ez da bakarra, ez? Gauza bera gertatu zaie Negu Gorriak, Sociedad Alkoholika, Asier Serrano, hainbat kantarik, beraien letrengatik salatuak izan dira, zigortuak izan dira, eta milioiak eskatu dizkiete, eta bera ez da biktima, bera da biktimarioa. Baina nahikoa da bera sentitzea iraindua sentitzea, hain zuzen ere, salaketa ipintzeko. Eta hori da, benetan deigarria sortatzen dena, ez? Aldizkari honetan jakinen zenbaki honetan lehen aritu nahiz eta batekin izketan humoreari buruzkoa da, humorea politikoa da tituluarekin ezin zen bestela izan. Eta egon gara komentatzen, humorea izateko gaia oso aldizkari serio batera dela. Eta egia da, artikuluak irakurri ala, ez, olako nik neuk, aitortuko dute, etxipen puntu batekin bukatu nituen artikulu batzuk, esan ez, humoreak boterearen tresna bat da, bere ideiak zabaltzeko, ez? Baina galdetu nahi nizuen, hori esperantza pixka bat iregitzearen, horrelako zulotxo bat egitearen aldizkari errogian, edo ez, ikusiko dugu. Ea izan daiteken kontraboterearentzako tresna bat ere, uste dut Laura lehen aipatu duzula pixka bat baietz, frankismo giroko driblaje horiek egiteko modu bat dela humorea, ezagitu xe bazuk ere uste duzun badela kontrabotererako tresna bat, aldizkarian esatu dizuek editzen da pixka bat seriosa kontua. Oso euskalduna. Ulertzen baldin badugu, nik ala ikusten du dintzat, humorea politikoa dela, edo tresna politikoa nahi duzu, bi aldetara daiteke eta edo zeinek erabili dezake, teorian. Botereak noski bere alde erabiliko du, bere sistema, bere errealitate ikuspegia, bere botere hori estatutua iraunarazteko, eta beraz igorriko dituen diskurso guztiak izango dire, txikia dena txiki uzteko eta handia dena bere lekua handitasun horretan mantentzeko, baina txikia denak ere erabili dezake zubi duzun kontrabotere horren gixan. Nik kontraboterea ez, badirudi gehiago dela boterearen kontra, nik gehiago apostata deitzen ditut alako humorea apostata berez, zuten bezala hitz erlijioari loturiko hitza da, baina jatorrian esan nahi du ikasi duen errealitate horri uko egiten diona. Humore apostatea pixkat izango da ez da nahi eta nahi ez botereri aurka egiten dira baizik eta botereak erakutsi dion horri egiten dira aurka ez, eta behar gara errealitate berri bat sortzeko ez dagoen bat. Eta pixkat nik uste dut halako eskuetan erabiltzen denean humorea aukera ematen duela iraura arazteko behar bada ordu arte dagoen botere hori, baina baita ere errealitate berriak sortzeko, ez? Ikuspegi diskursibo berri batzuk ere egitzeko. Eta niretzako hor dago esperantza puntu hori, ez? Aipatzen zenuna irabazi beharreko terrenoak bide, humore bitartez ere bai. Aukera ematen dizu
etzegoen zeo zer sortzekoa. Eta gaina aukera ematen dizu, zuk ikusten dituzun betaurreko horietatikan sortzekoa, ez? Ze askotan, pixkat presoen txiste horietara eta edo humore horretara bueltatuz, elkarrizketatzaileak esaten zutena zen, eske, guk ez badugu aurre hartzen, eta ez bagera gu hasten humore hori egiten beste norbait hasiko da. Eta batek sortutako diskurso hori aldaraztea oso zaila, hobeto da guk hastea, ez? Eta terreno hori irabaztea importantea da. Orduan, lehenengo urratsa alde horretatik ematea garrantzitsua da. Eta gero, pixkat horri lotuta ere, praktika berak, alegia ez da bakarrik diskurso bat helarazten duzula, baizik eta diskurso hori egite hutsak ere ahaldutzen zaituela. Elkarrizketetan ikusten zen oso argi, holako humore subversiboago edo apostata hori erabili nahi zutenak oso argi zeukatela. Humore hori erabiltzen zutenean, beraiek bestelako nazio bat edo bestelako sujetu bat sentitzen ziren une horretan, ez? Tabernazuloko monologo klandestino horiek egiten zituztenean, sortzen zen alako mikroklima bat, non taldetasun hori egiten zen, eta une batez bazen ere, sortzen zen nazioa, identitatea, euskalduntasuna ulertu eta bizitzeko modu berri bat. Orduan, hor ez gabiltza bakarrik diskurso batetaz eta hor gelditzen den nonbaiten gelditu den diskurso batetaz, baizik eta egite batetaz, ez praktika batetaz eta identitate bat sortzeko modu batetaz, ez? Gero tabernatik atera eta bakoitza nahi duen izango da, baino sortu duzu errealitate hori. Orduan, zait, umorea ez da dira gelditu edo, hori gustatzen ere azpimarratzea ez, ez delako bakarrikan zerbait sortzen duzuna efemeroa, zabaldu duzu eta desarazuna, egite horretan ere sortzen du sujetu politiko bat, ez, kasu honetan ere bai. Indartzen zaitu ikuspegi batzuetan edo bestetan horretik, balio hori ere kontuan izatea importantea da. Eta nik uste dut, pixkat kontrabotere edo alternatiba hori hortik etorri daiteke, ez? Aurre hartu, animatu diskursoak egitera, sortzera, errealitate horiek sortzera, eta horren bitartez horiek bizitzera da, ez? Netzak klabea pixkat hortik da. Horre, aldizkarian, Unairen esaldi bat dago, laban izan nahi duen umorea eta ukendu izaten bukatzen duen. Horako, esate dut, lehen etxipen puntu hori horako esaldien gatik ez ukendu, laban eta azkenen ukendu eta ez duzu, bueno, zuk... Bai, interesgarria da, kontraboteri izateko badu balmena, baina baldintza bat behar da. Eta da, umore gileak ez egitea autozentzurarik. Ze, hain zuzen ere, kontraboteria bazara botere bat duzu aurrez aurre eta kontra egiten ari zara. Eta badakizu, bueltan datorren zapalkuntza gogorra dela. Eta gogorra zenbat eta hori, autoritarioago izan botere hori, are eta gogorragoa. Eta orduan, badago zentsura bat, izatez, berez, garai gogorretan zentsura politiko zuzena, zentsoreekin, funtzionario estatalak, eta beste momentu batzuetan zentsura ekonomikoa, itotzea komunikabideak, itotzea sortzaileak, baina gero badago zentsura zibilinoagoa edo sakonagoa, eta da norberak bere buruari ipintzen dion zentsura. Eta hori, arrisku hori erreala da. Eta horrek pobretu egiten du, lehenik eta behin sortzailearen beraren produkzioa, ze zentsura 3 fasetan garatzen da, eta pobretu egiten du komunitate osoa. Sortzaile horrek ez du sortzen, aske, libre, eta orduan ideia horiek ez dira heltzen, ez dira konpartitzen, eta ez dute germinatzen ideia berririk. Beraz, pobretzen da norbera eta pobretzen da kolektibo osoa. Eta autozentsura hori normalean 3 fasetan suertatzen da, eta diktadura batean edo regimen autoritario batean bizi izan den mundu guztiak rekonozitu dezake bere produzioan nola edo hala hori egiten ari dela, ez? Lehenik eta behin gaia aukeratzea, zertaz hitz egin daiteke eta zertaz ez. Badaude gai arriskutsuak, ez da ikutu ere. Gero bigarrena, aukeratzen duzunean gai bat, zer esango duzun gai horretaz. Eta egitean momentuan bertan, autozentsurak funtzionatzen du oso fuerte. Hau da,
norberak badaki gauza batzuk ez dituela esango, segun noraino heldu nahi duen. Eta gero hirugarren fasea ere oso maltzurra da, oso gogorra da, eta da berriz irakurtzean norberaren lanak, edo berriz ikustean norberaren irudia, baina zensoraren begietatik. Eta zure barruan dago gaia, ez? Hori da. Eta orduan berriz ikusten duzu eta esaten duzu, ez, hau kenduko da, hau kendu behar da, hau bestela ez da heltzen, edo heltzen bada zigorra ikaragarria da. Orduan, nire ustez, hitz egiten dugunen adierazpen askatasunaz ematen du kanpotik dagoen ente bat dela, hau da, externalitatean dagoen fenomeno bat dela, badago askatasun hipotetiko bat, askatasun eterio bat, eta orduan hori kanpotik moztu egiten da. Ez, prozesua da benetan gogorra. Nik esate baterako idazle talde batean geunden herrialde diferentetakoak, eta kuriosoa zen ikustea gai batzuei buruz hitz egitean, ze lasaitasunez hitz egiten zuten batzuek, inoiz ez ziren bizi izan diktadura batean, eta esate baterako argentinarra, txiletarra, nola zeuden lehenik eta behin kokatuta oso estrategikoki, hau da, arboko maikuek ezentzuteko, edo lepua emanda, inoiz ez lepua emanda atera, edo lehiora, gauza horiek ikasi egiten dira errepublika batean, eta hemen jende askok hitz egin dezake horretaz ondo, eta gero, inoiz ez zuten esaten polizia, inoiz ez zuten, hau da, hitz batzuk ebitatu egiten zituzten, eta eufemismoekin hitz egiten zuten. Eta inoiz diktadura batean bizi izan ez ziren horiek, hitz egiten zuten lasai asko, alboko maikoak eta horrengokoak eta kamareroak ere entzuten zuen, mundu guztian enteratzen ari zen, eske polizia eta argentinarrak eta txiletarrak elkarri begira, eta hau da, zeharo interiorizatuta adierazpena ez dela librea. Ez dela librea. Eta horiek sortzaileak ziren, eta horiek liburuak egiteaz aparte, artikulak egiten zituzten, komunikabideetan hitz egiten zuten, eta bazekiten, beti dagoela ordaina. Beraz, kontraboterea bai, baldin eta norberak ez badio bere buruari ezartzen autozentzura, neurri batean. Ze bestela, boterearen lan bera egiten ari da. Inkluso botereak estutu baina lehenago, ez? Eta oso prozesu, segun hori nola barneratu den, nola interiorizatu den errepresio hori zenbat urtean egon den, oso diktadura luzeetan hori oso barneratuta dago. Eta gainera kostatu egiten da, inkluso egoera politiko aldatzen denean ere, kostatu egiten da hori kentzea, ez? Bagoaz, uste dut ordu bete edo, bere ala nahi baduzu eskua altxa eta galderaren bat egin, baina mikrofonoan indudanez eta boterea zaila garen, ez? Aprobetxateko eta azken galdera egiteko. Kontra boterea hor dago eta hemen boterea. Uxoari irakurri nion edo entzun nizun bideo baten uste dut esaldi hau eta nahi nizuen galdetu biei. Esaten zenun, umorea da herri bat sortzeko bitarteko politiko oso potente bat. Eta gogoan dut, Laurak ere bere hitzaldietako bat hauteskundetara aurkeztu zinen nahietan, uste dut, Gora Euskal Herria eskatuta, Gora Euskal Herria libre, eta Gora Euskal Herria alaia esan zenula oihu batean publikoaren portzentaje handi baten harridurarako, nik uste, hori berria zen, gara jartan, orain ja, segurazki, ezen harrigarria izango, baina momentu hartan gogoan dut askok komentatu zutela, Gora Euskal Herria alaia, zer horten da hori. Hoxe, herri bat sortzeko, bitarteko politiko oso potentea da umorea. Pixka bat, lehen aipatzen nuen sujetu politiko hori gauzatu gauza egin, sortzeko benetan duen almen horrei lotzen dion, ez? Pixko bat, ikusten nolako, azkenean, oso tresna bat jotxu da, batzuten ez dugu balioa jartzen, ez dugu pentsatu, daukazu diskurso bat, helarazten duzula, jendeak barneratzen duela filtro gabe, zeren barneratzen baldin baduzu graziak egizu, eta etzea pentsatzen jartzen zerkin dizun grazia, eta gaina graziak eme dizu,
egiten duzuna barrerekin, edo txiste batekin izena, lehenengo, barre, eta gero, kontatu. Osea, kriston difusioa dauka oso denbora gutxian, ez? Eta nik uste WhatsAppen bitartez egiten zezko txorakeria guztiak horren adibide dira. Orduan, badauka potentzialitate politiko egin baduzu, ez? Lanabes gisa, kriston ahalmen bat, bakarrik bere ezaugarriengatik, diskurso bezala dituen ezaugarriengatik. Baina gero hortaz aparte ikusten duzunean, intenzionalidade, segun eta ze intenzionalidade ematen duzun, segun eta zu gizarteko ze puntutatik abiatzen zaren, eta ze esparrutan publikoagoa edo pribatuagoan ari zen zaren, horrek ze ondorio dauzkan, eta Laurak oso ondo esatezun bezala, ez? Horiek afrontatzeko adore agertzen duzun edo, ze askotan autozentsura ez egiteko adore asko behar izaten da. Horrek ze ondorio kolektibo dauzkan, izugarria da, ze azkenean batek botatzen duen txiste horrekiko masa bat urbilduko zaio, edo ez, arguiatuko dute, baina masa bat urbiltzen duen zaio, hor badago taldetasun baten isla bat, ez? Nire ustez klabea datzala orain batez ere ikustean nola erabiltzen den erraminta hori edo lanabes hori. Zer helbururako eta zertarako eta nola, ez, esparrutan zeinek erabiltzen duen. Horra asmatuz gero, nire ustez... Eta asmatzen da? Bueno, nik uste karga ondia dagoela horretik bai autozentsurarekin, tabu asko daudela horretik gainditu gabe, tabu horiek gainditzeko erremedio ere izan daiteke ez, baina beldurretik ere asko topatu du behitzateixiko elkarrezketetan ez, urratxe ematera ez ausartzeak, batzuk ez inunkitzea horretik edo nola opitu ezin asmatzea. Egia da, topatu dudala, altxor edo harribitxiren bat badagoena, humora erabiltzen duela, baita bere buruaz barra egiteko, baina oso esparru intimoetan, ez? Esaten honen lehenko tabernazulo horietan, horra ausartzen denik bada, esatera, zuk ez duzu inoiz, monologo baina nahi ez, zuk ez duzu inoiz zure burua guaina sentitu presionaldeko manifa batera juntzea denean. Hor badagolako konspirazio kolektibo partekatu bat, edo gaizki egite partekatu bat. Hortatik ikusten da horako bideak edo zabaltzen direla identitate kolektibo, taldetasun, alternatiboagoak sortzea dela. Eta nik uste bidea hori jorratzea dela orain, ez? Pixkat ausardi hartu eta esparru publikora ere holako diskursoekin ateratzea. Ondorioak zentzuk izan daitezken jakin da, ze hortatik ere geroz eta gogorra bali dira. Baina, ni animatuko naiz, eta nirekin etortzen bada. Euskal Herria laia behar. Bai, alaitasuna balio politiko bat da, nik ez du zelantzarik, balio irautzailea da. Eta gainera, ikusten dugunean irautza sortzaile bat, hau da germinala, nik uste dut orain egunotan ikusten ere garela Katalunian, badago elemento bat inoiz engainatzen ez duena, ez? Nor dagoen angustiatuta eta nor dagoen posik, alai. Eta irribarreak ez duen engainatzen inoiz, eta angustiak ere ez. Hori ja Freudek esaten zuen, eta Lakanek oso ondo esplikatu zuen. Angustiak ez duen engainatzen. Norbaitek angustia duenean, hain zuzen ere da, ez duelako jokatzen, bere ustez jokatu behar duen moduan. Eta pertsona koherenteak eta justizia berri baten bila ari den pertsona hori, egon daiteke momentu batzutan estututa jakinda ze egurra jasoko duen, ez? Baina alai dago, posi dago. Eta hori ikusten dut gara. Nik ikusten ditudanean, Madril aldeko politikarien aurpegiak bilera baten ostean, eta ze, hileta batetik ateratzen ari dira, ematen du, ez? Eta gero ikusten ditut, jasotzen ari diren egurrarekin, jentea nola egon diteken alai, eta ateratzen dire bilera batean izan. Eta Errepublika sortuko dugu, eta jiji jaja, eta pimba, pomba. Ez da kasualitatea, esan nahi dut, alaitasuna beti dela sintoma bat, ari zarela koherente jokatzen etika baten alde. Ez moralaren alde. Morala da araua, morala da ezarrita dagoena, morala da botereak inposatu duena,
morala aldakorra da, segun garaia eta espazioa, non eta noiz, morala aldatzen da, baina etika ez, eta etika batzutan ez dator bat moralarekin, ez? Eta orduan norbaitek etikoki jokatzen badu, bai personalki edo bai kolektiboki, errepresioa sufritu dezake, baina pozik dago. Eta barnetik ateratzen den postasun vitala da, ez? Orduan nire izai bururatzen izaldi politagorik Euskal Herria laia baino. Galderari baldin badago, esku altxa eta mikrofono bat uste badabilela hor, ez da? Nik, eskerrik asko izidatik, nik, asko batzuk zen, talde batetik, nik, zera, bai asemanetari eta, zera, 8 minutu asko zinik, boikotek, ez que zait, zera, errandun, ez da egit kesualdetik, baina zera, erdiratik ari da euskal humore egiten, eta nire humor euskeraz eta beste referentzia batzuk dira, eta ez du nahi. Eta, bateko beste humore saiora desagartu zen, eta, da ez ditu gauza handak eta bat, ez ditu izinago garatzen, eta, sentitzen ez pizkat, hola. Eta gero zen nuen, bestakit, airiz, tontariko izan bat, baina argiatik ere, kike mondar zen, txisteak, desagartu ziren, bestakit, eta gero, penan ematen dit, H28 aldizkaria izarrotu izan da, eta ez dakit, non behintzat, Katalunian berri honak, bakar zentzaren berrian, batean, basosainak esaten, aquí la leña, repartir nosotros, eta, horrekin, aquí la leña, la repartir, hemen, egurra, guantatzen dugu, agertzea berrian, eta, bintzat horrekin, edo atrizatzo ere, uste dut, enik ikasinen Bartzelonan eta bi alaietan honan zegoen, nire gehienolako, Guardia Zibilia edo Polizia Nazionalen edo grisen, komisantegi, beldurgarri bat, ezta? Eta beldurgarria gara jartzen zen, ezta? Itxorrondo batan, herri batean edo. Eta atzo jendeak, uste dut, jok ez zuen, hemen liburutik bat sortuko dugu, ezta? Beste galdera bat hartuko dugu igual, eta bi erantzuko ditugu batera. Bai, nire hartuta dago. Nik galetu nintzen zuen, ez dakit, nik pertsepzioa daukat eta igual nire bakarrik da, baina nik falta botatzen dut telebistan euskeraz humore inteligentea. Egiten zait oso harrigarria ze humore inteligente gutxi dugu. Ez dago. Bentsat, nire sentsazioa da, ez? Orduan, bi galdera, bakoitzarentzako bat, inigo zuretzat sentitzen dut. Ea, Laura, zuke lotzen duzun autozentsuraren logika horrekin, eta osoa zuri galetuko duzuke, eta por bat, ensaio hauek daukaten tono pixka bat funebre, serio horrekin lotuta, ea biziraupenerako humore batetarako denatu garen, eta aztu zaigun bizitzeko humore bat egitea, telebistarekin, baina oso komentatu duzun bezala beste edabide batzuetan ere bai, ez? No. Ez dakit, esan. Ez dakit biziraupenerako humore bat egiten dugun eta ez bizitzeko. Nik esango nuke humore egiten den guztietan bizitzeko egiten dela. Baina igual oso ikuspegi poetikotik ari natzaizu ere, ez dakit. Euskal Herrian egia da pixkate humore inteligentearen esparru hori ukitzen. Egia da
hizkuntzaren marrak asko banandu duela bereziki humorean egiten den erabiltzen den diskursoak ere bai, ez? Gazteleraz egiten den humorean telebistan batez ere ikusi ditugu bai Semanitan eta bar sartu direla euskal klitxearen baserritarraren irudi horrekin, sartu direla bai hizkuntzarekin, euskara aspergarria da edo ez da behar bezalako diskursoekin, gero hori praktikara eramaten da ETB batean. Praktikara eramaten da, zen hor agertzen zaigun humorea da baserritar batzuek egiten duten humorea, edo da, eta ez nago horren aurka, bakarrik esaten dut sailkapen bat badagoela, berariaz egiten den sailkapen bat. Agertzen zaigu ETB batean, euskara registro bitxiagoak edo irekiagoak edo hizkuntzarekin ere badago oso joko argia, irudi bat emate aldera. ETB oso argi dauka, ez da kasualitate bat banaketa hori nola egiten den, eta humore inteligentea edo burutsua edo politikoagoa edo diskursiboagoa espaldimada erabiltzen da, ez delako hizkuntza jakin batekin halako humorerik lotzerik nahi, argi eta garbi. Gero, pixka bat aipatzen zen bigarren galderaren inguruan, pixka bat etorri zait burura aipatzen zen nuelarikan Kataluniako kasu hauek eta pixka bat zuek ere segureski jasoko zen dituzten hainbat bideo eta gag eta komentario, Katalunian gertatzen ari diren hainbat pasarte humore itxurekin, nik alako bideoak ere topatu ditut, dela Guardia Zibile kotxe batek furgona bat jotzen, edo dela furgoneta bat aurrera eta atzera gelditzen dela ezin duela zer egin, edo polizia batek ukitu eta beste bat ematen diola, edo halako mezuak ere zabaldu dira. Eta pixka bat pentsatzen nola nahi gabe batean humoreak ere Kataluniako kasuan sortarazten duen pixka triunfalismoaren txintxaz, ez triunfalismoa baino irabazteko modu bat da ere bai, ez? Humoreak laguntzen duela, ez da bakarrik, milioika pertsona kalera atera dira, baizik eta begira, polizia batek beste eman dut, eta tontakeri horrekin, ongi sentitze bat badago, ez? Bestearen gutxiespen bat da edo, eta beraz gu hobeto sentitzeko taldetasun hori indartzeko modu bat, ez? Piskat, Nikola, humorea bada, Katalunian ere asko erabiltzen ari den ez, eta gaur egun ikusten ari gara ez, piskat. Autozensurari buruz badago aldaera bat, eta nire ustez aipatzeko modukoa, ez? Eta da batzuetan ez da egiten autozensura botere zapaltzaile bat edo autoritario badagoelako, baizik eta politiko zuzenki idatzi behar delako egunkarietan, ez? Eta orduan zenbait gauza ez dira aipatzen, ez dira esaten, alboratu egiten dira, guztiok izan behar dugulako politikoki zuzenak. Hain zuzen ere, orain Estatu Batuetan batzuk ibili dira ikertzen, zergatik izan duen horrelako arrakasta Donald Trumpek, eta nola zen posible, emakumeen inguruan esandako guztia esan eta gero, nola zen posible emakume Amerikarren 46% ematea botoa berari. Eta kazetari batzuk heldu dira konklusio batera, eta izan da, gizarte horretan horrenbeste urtetan ibili dira idazten bakarrik politikoki zuzena dena, hau da, generoaren ikuspuntutik, berdintasunaren ikuspuntutik, arrazaren ikuspuntutik, immigrazioa eta abar, momentu batean norbait etorri denean hitz egiten, kalean hitz egiten den moduan, orduan sinesgarritasun dosi handia aukidu. Emakume batzuei galdetzen zieten, zergatik ematen diozu botua Trumpi eta esaten zuten, ezken nire senarrak bezala hitz egiten du, eta nire senarren lagunek bezala hitz egiten du. Hau da, astakeria horiek egunero entzuten ditut etxean. Reala da, benetazkoa da, egiazkoa da. Eta beste politikariak hartuizkoak dira, are gehiago Clinton, ez? Perfektua, eta... Orduan, ze puntutaraino tratatzea gizarte bat adin txikikoa balitz bezala, eta humorea
umorea moztu o zentzuratu, ez dalako politikoki zuzena zenbait gauza esatea, ze puntutaraino ez den anestesiatzen ari gizarte hori, ez den eskutatzen ari izatez dagoena, badago matxismoa gizartea, badago rasismoa, badago, eta ez bada islatzen inoiz komunikabideetan, orduan norbait datorrenean lenguaia horrekin, kontxo, sinesgarri bihurtzen da. Eta arrakasta lortzen du, eta presidente dago. Aldizkarian oso esaldi polita biltzen zu, esaten da zuzentasun politikoaren ametsak Trump moduko monstruoak sortzen ditu. Bai, esaldi hori hain zuzen ere kazetari ipar-amerikarrak esaten zuen, ez? Osa, halako monstruoak, Trump moduko monstruoak sortzen dira zuzentasunetik abiatu garelako ustez, hori dalako komenigarria, baina ze puntutaraino tratatu behar da gizartea. Hau da, non dago muga berriz ere, ez? Zaila da. Hau da, edozein astakeria ipini daiteke txiste matxistak erabili daitezke, publizitate matxista permititu daiteke, edo guzti izango da zuri, garbi eta makula gabekoa. Hori bez da reala. Orduan, nik uste dut oso debate sakona dagoela. Hori beste saio baterako, beste luze joda izaken kontua da. Uste dut, tartetxo bat izan dezakegu, bai azken galdera, pilula. Ez da nik azkena baldin bada. Bueno, zera txisteo humor inteligentei dagokinez, bikotea juntzen ginen Ingalaterrara. Gorrotu zituen ingelesak Ingalaterrara juntzen ginen bikoteak eta berdin bueltatu zen. Esken azka ematen dute. Han txisteak dituztenean ere, erakutsi behar dute zelistor. Eta hori egia da ez, txiste batzuk, eduki batzuk zer dakizun ze informazio manejatzen dezun erakusten dute ez. Txistea, WhatsAppez eta iristen dienak eta bar, iritsi zen bat dela iritsi. Si dejas a tu mujer embarazada ahora, esta semana, en el Mundial de Rusia de fútbol, tendrás 15 días de paternidad, de vacaciones para verlo, telebista piztulitzeko. Orduan, lanketa feminista bat eginda daukanak aurretik, ja, lehenengo esaldiekin badakien zaiola gustatuko. Baina hori xua bentzuten dunak, bigarren zatiekin farra ingo du, kasualitate horrek edo kalkulo horrek grazia edo farra ateako dira, korpetik ez. Orduan, aurretik dakizuna edo manejatzen dezunaren erakusle. Igual irakaskuntzan ere, irakasleek ebaluatu dezakete txistik, ez? Farra egiten dutene, nota hona. Olakotan normalizaten denez, eskerrak emango ditugu, lehenago horaztiko dut elkarrizketan, solasaldian atera diren hainbat irakurgai, nahi baduzue, plazer baduzue gero etxean irakurtzen jarraitu ezakizunak, aipatu ditugu Koldo Izagirreren Agirrezarraren abenturak eta ibilaldi berriak horako izendu ze hori. Aipatu du Laura Greba Itxalaparta argitaletxearen Larret Galindo eta Intxaurrondo La Trama Verde eta aldizkaria oso interesantea da, hau uste dut izeberraren punta izan dela eta uste dut txalo egiteko sasoia heldu dela eskerrak emateko zuei bidei. Solasaldiatik eta zuei